goazela, neskak eta taldeko guztia.
gehiago atala dutela, gogor zela gara, izatean bezala, zarrata asko da lehen txurrek, Luisegia irabazi duguna, lorpena lortu du. Zorionak, lanak, eta izartu dut dut, mantuzenako presentzita dut. Eskerrik asko. Bueno, abikatzen aditzen talde hori jarraitu dut nahi gaur eta gora oso ziren, badizpak iratzuei, eskerrik asko, eta ondiren dizut, eta hau nahi. Eskerrik asko, animata eta zaten Gaztari izoi lortu dago. Lortu iten garaipen ganatzen, eta hori genen lortzeko beratzatzen ganatzen. Haupa gauze, haupa lezkan fola eta haupa nahi. Eskerrik asko zaten da nahi, eskerrik asko zaten da nahi ikusten. Bati bat eskerrik asko, egual ditxara egitea. Inozen indotzen ikustea, guratzeko kontzaitea egiten ematen. Euskera zaletuen, zaletu egizkoa ez feliz. Hori bat, gero bai eta udaletxean, euskera bebai, Javier, ni eskondu ditzanik, Javier, horu niontzak kantatu. Javier, horu kantatu. Ba, euskera bai eta udaletxean. Eta Ibone bebai, azola guztu Ibone, anektazunan egin izinak entrenadorek ez zauzte. Neskakin autengo gigeztu dara, azkeneko bortzei zartiri urte, danon lorpena dago, Vale, pero ez dura jaztu, Juanjo, tabernaku, Txabe, Juan, Maide, Jose León, Tota, eskorri bai dikazinen, ez da kluik, ez da izen, hau pana eta hau padano! Venga, va. Lehenko tinko goik esan zuen, aurten guk esango dugu da, lehenko zinek esan dugu.